Eguberrietan, mendatan, magia eta ilusioa izango dira nagusi. Mendatako gabonetako egitaragua datorren larunbatean abenduaren 21 hasiko da Olentzero eta Maridomingi herrira iritsiko dira. Txikienek eta esain txikiek ederki gozatzeko aukera izango dute, esan bezala magia eta ilusio arratzaldea izango da. Ikaskinari eta Maridomingiri ongietorria 6 bueltan egingo zaie. Magiak mendatan jarraitu egingo du, ostiralean abenduaren 27an, hain zuzen ere, Oliver Magoaren familia showa burutuko da Elizoste aretoan. Magia azterketa izeneko ikuskizuna 5:30 izango da. Ikuskizunaren ostean gozokiak banatuko dira gainera. Eta gabonetan, musika ere izango da nagusi, mendatan, Gontzal Mendibilere mendatara helduko da, bertan biok lan berria aurkeztuko du. Sentibiratasun poetikoz beteriko diskoa eta publikoaren konplizitatea bilatzen duena. Hain zuzen ere, euskal kulturaren erreferente hau, abenduaren 28an inusiente egunez 6etan izango da Elizoste aretoan. Egun berezi hauen izaera familiarra dela eta eskulan tailerrak ere izango dira urtarrilaren 2 eta 3an, ostegun eta ostiralean 5:30, 3 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzendua. Izena emateko azken eguna abenduaren 28a izango da. Gainera, urtarrilaren 4an, 5:30, hemendik Parisera ipuin kontaketa saioa ere izango da Elizoste aretoan, 5 eta 10 urte bitarteko aurrentzat zuzendua, eta aurrentzako klaun ikuskizuna izango da hain zuzen ere. Gogoratu ba, mendatan, egitarau zabala gabonetan, ilusioa eta magia nagusi.